balorazio gozoa da eta horregatik egin nahi dugu balorazio bat gaur gertatu denaz. Lehenik eta behin positiboki baloratu nahi dugu Eusko Jaurlaritzak eta Euskal Administrazioek bere gain hartzea edo kargu egitea egineko fondo hauetaz. Eta denbora asko pasa da, gaur beraiek ikusi ahal izan dutenez egoera tamalgarrian dago, hor dago, bueno, ondare hori parte handi batean galdutzat eman daiteke, baina nola nahi ere berandu bada ere gu positiboki baloratzen dugu horren kargu egitea. Horrekin batera uste dugu hau memoriaren elementu badala eta gure memorian gogoratu behar degula hemen ze gertatu zen. Galdu ziren eskubideak, bortxatu ziren eskubideak eta bai irakurleenak, baita langileenak ere eta horrekin batera nola ez, ba, errepresio hori modu bortitzean jasan zuten pertsonena. Orain ari dira amaitu dute gartzelatik ateratzen eta gogoratu nahi dugu ba, kondena horiek injustoak izan zirela eta hoiekin ere, pertsona hoiekin ere behar dela rekonozimendu bat eta memoria ejerzizio hori aurrera egitea. Eta horrekin batera ere gogoratu nahi dugu Baltasar Garzonen bultzadaz ireki egin zen beste bide bat eta izan zen bide administratibo bat eginek zeukan zorra guri egotzi egin ziguten, 4,7 milioi euro dira, guk 14 urte daramazkigu suspensión de pagos egoera batean horren ondorioz, eta hori salatzera etorri gara, eta baita ere esatera Euskal Administrazioak zerbait egin beharko lukela honekin ere, ez? Alegia, fondo eta azkargo egin diren bezala, honen kargo ere nola baitere esku hartze bat eskatzen diogu administrazioari honen ari. Ba, dakizunez, ona etorri gara, Jaurlaritzak eskatu zuelako Auzitegi Nazionalari eginen ondarearen behin-behineko depositua guru esku uztea. Bagenekien iturri desberdinetatik, ba, egineko ondarea, ba, bereziki argazki fondoa eta dokumentazioa ba, galtzen ari zela, ba, edifizioaren egoera oso txarra zelako, eta urrian eskatu genuen baimena, azaron eman, abenduaren eman ziguten, eta gero, ba, bueno, hainbat urratxe eman behar izan ditugu ba, gaurko egunera heldu arte. Urratxo hori egiteko, aurretik hitz egin genuen egineko langileen ordezkarekin, enpresarekin, eta ez dute inongo arazo hori jarri, hemen egon dira gurekin batera gaur, espero dugu gaur zati bat ateratzea eta hurrengo egunetan ba falta dena. Ez dakigu zenbait kaja eta ekoitzugun guztira, baina kalkulatzen dugu ba artxibo batean 500 metro lineal edo izango direla. Osea, boska kaja, ez da nik 1000 kaja, 1500 kaja edo aterako ditugula. Bereziki argazkia dira biltzen ari garen. Nolako argazkia beste ondare dago hor bilduta? Bueno, hor dago berez eginen ondarea, ba 1977tik 1988 bitartean. Orduan, zati handi bat hormetan dago, karpetatan, nahiko txukun, espero dugu, eta gero dago anabasa itzela, ba, norbait dedikatu da karpeta horiek atera eta lurrera botatzea. Eta daude lurrean mai gaientan pilatuta, mila kargazki. Ba, ez dakit, nik ikusi ditut, ba, Jomari Atutxaren duela 20 urteko argazkiak, Rafa Diezenak, ba, personaldeko ekitaldiak, Afrikako gerratako argazkiak, ba, denetik. Ba, ez dakit, zutako inor, baina argazki, batzuk gainera argazkilaren izena eta guzti jartzen dute.